gerturatzeagatik, babesle guztiei, agian baten bat ez dut esan eta, eskerrik asko, basotikeko ordezkari ere, eskerrik asko, bihotz-bihotzez, zuei esker egiten dalako klasiko hau, txirrindularitza lasterketa dotore hau. Gipuzkoa mapan jartzen du, Donostia mapan jartzen du, txirrindularitzaren mapa erraldoi horretan, munduan ikusteko aukera izango da, eta nola ez, ETB-ek eskertuko du hori, eta guk nola ez ETB-eri. Hori esan da, 45. edizioaz ari gara, 1981 abiatu zen Donostiako klasikoa, Jaime Ugarte, oraintxe ikusi dugu, hitz egin dugu, 1981 6 orduak ere, Euskadiko 6 orduak ere orduan hasi zen, txirrindularitzak Gipuzkoan bazuela lekua erakutsi zenuten, eta gaur egun orduan hasitakoa egun bateko lasterketa, estatuko lasterketa ospetsuena, prestigiotsuena dela esan dezakegu Donostiako klasikoa. Ondoan Abraham Olano, ongietorri guztiok, ongietorri aurkezpenera, Javier Riaño, gero hitzak entzungo ditugu, eta hasteko beti egin izan dugun bezalaxe, lasterketaren ezaugarriak ezagutuko ditugu, 211 kilometroko lasterketa, 4.150 metroko desnibela izango du, guztira 25 talde izango ditugu, eta 175 txirrindulari. En inguruan está. Yo creo que la clásica ejemplifica muy bien lo que el deporte es para San Sebastián y lo que también San Sebastián es para el deporte, ¿no? Una ciudad referente en la que el deporte brilla diariamente, pero que también tiene la suerte de contar con grandes eventos deportivos y sin duda, no sé si el más destacado, pero desde luego es uno de los más destacados, es esta clásica, ¿no? Donde se reúne lo mejor del pelotón internacional y donde la imagen de Donostia es asociada a una disciplina que queremos mucho en esta tierra, en Donostia, en Guipúzcoa, en Euskadi, como es el ciclismo. Y yo creo que es un escaparate maravilloso para nuestra ciudad. Es algo que, como decía antes, pues se vive como algo más que deporte y que se vive como algo que uno recuerda. Pues fui con mis padres, fui con mis amigos, aquel año de la clásica, llovía, hacía tal, ganó cual. Yo creo que es un evento muy especial, ¿no? que está en el corazón de los donostiarras y eso como concejal de deportes pues me gusta subrayarlo, ¿no? Lo que el deporte es en la marca Donostia, ¿no? Y eso es en gran medida gracias a pruebas como esta clásica. Esperemos que todo se desarrolle magníficamente como siempre, como hace OZ, Javier, Mauro, todo su equipo, trabaja muy duro para que tengamos todos los años algo que yo creo que podemos acabar naturalizando, pero que conviene subrayar, ¿no? Que es una prueba de altísimo nivel deportivo, de prestigio internacional, la prueba de un día más importante en el calendario ciclista en España y una de las más importantes de Europa. Y eso no se consigue, y menos durante tantos años, sin un gran trabajo, así que zorionak. Y lo mismo cabe decir de las instituciones que, desde luego, queremos y cuidamos todo lo que podemos y más que debemos cuidar a la clásica, ¿no? Porque los retos de una prueba como esta pues son siempre exigentes y las instituciones tenemos la obligación de cuidarla y hacerla brillar como intentamos hacer y como brilla la prueba. Y gracias, por supuesto, siempre a la ETB, porque enseñar esta prueba al mundo no es nada fácil y hacerlo brillantemente como hacen, pues es algo siempre de agradecer, y a todos los patrocinadores y a todas las personas que hacen, como decía, posible esta gran prueba ciclista, ¿no? Este momento especial de nuestro calendario, y a todos los voluntarios que siempre los citamos un poco hacia el final, pero que muchas veces merecen encabezar esos agradecimientos, porque sin ellos tampoco es posible una prueba de este calado. Que tengamos una fantástica clásica, quizá una clásica histórica en la que Remco pueda ser ya el más laureado de todas las ediciones, que la vivamos con buen tiempo a ser posible y con buen ambiente, y que Donosti haga otra vez gala de su enganche con el deporte. Mila esker. Iñaki, una preguntita solo. Bueno, Iñaki, simplemente quería decirte ¿dónde vas a vivir tú la clásica? Nun biziko duzun clásica, nun ikusteko gomendio egingo zenieke ikuslei, eta bigarren galderatxoa zein da zure favoritoa? Bueno, nik egia esango izut, Remco gatik dakat debilidadea, ez? Eta
ilusioa egingo lidake, naiz eta Marino atzean utziko luken, gustatuko litzaidake bizitzea, ito, ez? Ito txiki hori, norbaitek errekorra lortzea garaipenen inguruan. Eta uste dut aurten animatuko naizela aukera aprobetxatu nahi dudala, eta Javierrek eta aipatu izan diate, ea aurten kotxian noan proba bizitzeko. Hori gustatuko litzaideke bestela, Donostiako kalietan zesan, bizi den giroa eta Gipuzkoa osoan zehar, proba honek ere ematen digu aukera Gipuzkoa osoan zehar, handienak ziztu bizian pasatzen ikusteko eta gozatzeko, beraz, bakoitzak aurkituko du bere txokoa, baina nik ea aurten gertutik bizitzen dudan kotxetik. Oso ondo, mila esker, orain bai txaloak. Arrenko Benepul dudarik gabe izango da favorito nagusiena, sekulako turra egitetik dator. Bigarren zelgatu da, zelgapen nagusian Frantziako turrean, eta dudarik gabe Renko kagian laugarren askuratzeko aukera du, nahiz eta tamalez Marino Lejarretaren marka hautsiko luken. Javier Riaño, Ozetako presidentea, zurea da hitza. Egunon, zuri ere, Javier. Entiendo que en el apartado de agradecimiento siempre es importante entrar en esta casa, en este lugar, presentar la clásica. Es súper importante, sobre todo porque desde el Ayuntamiento de Donosti nos están cada vez facilitando más las cosas para que podamos hacer esta prueba súper fácil. O sea, que no sea un tema organizativo complicado. Entonces, al Ayuntamiento de Donosti, primero agradecerle toda esa parte que pone por su parte. Independientemente, luego, pues está todo el resto de personas, ETB, Gobierno Vasco, Diputación de Guipúzcoa, otras partes de dentro de Guipúzcoa que son entes que colaboran todo el tema de mantenimiento de carreteras, o sea, en general todo el mundo nos está poniendo las cosas muy fácil. Más luego ya están los patrocinadores, como están históricos Echemar, FCC, Basotic, o sea, esos ya creo que casi ya no son como más que colaboradores o patrocinadores, son amigos. Y luego ya todos los colaboradores, independientemente de federaciones, colaboradores que lo hacen por amor al arte, vamos a ser sinceros, pero están siempre ahí ayudando y aportando ideas. Entonces, no me queda otra cosa que dar las gracias a todos. Creo que igual me quedó alguien en el tintero, pero bueno. ¿Qué te gustaría que ocurriera en esta 45 edición de la Itzulia? ¿Cómo te gustaría que transcurriera la carrera? Bueno, es una carrera que es muy típica, o sea, es en un formato muy típico. Hay mucha afición, hay mucha gente y el pelotón, pues estos salen, depende de cómo se despierten, pues salen que transcurra bien, que sea competitiva, que la gente se divierta, que la gente, tanto que esté a pie a carretera como la gente que esté viendo la televisión, que se divierta y que se le quede un buen sabor de boca. A la Isandella, que así sea. Javier, no sé si quieres añadir algo más. No, en principio no. Eskerrik asko, Javier Riaño, Ozetako presidente. Aurreneko hitzak entzun da taldeak ezagutuko ditugu, talde eta txirrindulari nagusienen zerrenda, eta, orain bai betorka jarri behar ditut, ze adinak beha aurrera. Talde eta txirrindulari nagusienen aurkezpena, esan bezala, 18 tarde izango dira UCI Wortimekoak, 7 talde UCI Protimekoak, gero ikusiko ditugunak, hementxe ditugu. Guztien artean, Lidl Trek Alemaniarra, 2006ko txapelketako taldekako sailkapen orokorra irabazi du turrean, sekulako turra egin du, Giulio Ciccone iazko irabazlea, aurten errepikatuko nahi du, Quinn Simons ere bikainaritu da, sekulareko lana egin du, bereziki laugarren etapan egin zuen Mats Pedersenen etapa garaipen hartan, eta nola ez, lehen aipatu du, Bauke Bonlema izango da hemen beste behin,
irabazle izandakoa da Donostiako klasikoan. Antes hablamos de Javier del premio a la constancia de este hombre, ¿no? de Bauke Mollema, porque es un fiel a Donosti, es un fiel al clásico. Team Bisma Lisa Bike, talde herberearra, talde indartsua beti, aurten turrean taldekako erlojupeko askuratu zuen Bartzelonan, Jorgenson estatu batuarra izango da talde burua, Red Bull Bora Hans Grohe, Alemaniarrak, talde indartsuen agian, hementxe da Remco Evenepoel, laugarren klasikoa irabazi dezake Remcok, eta hala Marino Lejarreltaren marka hautsi. Bere artean eta talde honetan izango da Gipuzkoar bat, Irundar bat, Aimar Etxeberria, eta nola ez, beti klasikoa den Primoz Roglic. Education First AC Post estatu batuarrak, Ben Healy Irlandarra eta Alex Boudou Frantziarra. Talde indartsua beti eta oso kompetitiboa. Gainerako taldeetan UAE Team, Jan Christen, segundo el año pasado, Jay Bain, Igor Arrieta, en Ordizia, segundo este año creo, Team Jayco Alula, con vencedor de Tour, Mauro Smith, el suizo, ha hecho un tour espectacular, etapa garailea, eta sasoi puntu honean etorko da, Ken Pharma, Urko Berrade Nafarra, iaz Urko Berrade sekulako lan egin zuen, eta lehen aipatu diot antolatzaile bati, top 15 tarte horretan sartu zela Urko Berrade, berarekin batela, Ibon Ruiz Arabarra, Unai Iribar, Inigo Losegi, bueno, lasterketa izango dira, iesaldietan seguru asko. XDS Astana, Tomas Silva, uruguaitarra. Tomas Silva, Ordizako klasikoa eskuratu du aurten bertan. UNOX Mobility euneko norbegiarra, Johannes Kulze dagian izango da taldeko indartsuena kasu honetan, tur bikaina egin dute. Declatonen Felix Gal Austriala talde buru, ez da turrean izan, Felix Gal, baina Jonas Bindegarren atzeti zelkatu zen bigarren, aurtengo giroan, Italian. Kofi taldean, bi Gipuzkoar, batek agur esango digu, Jon Izagirrek eta besteak Alex Aranburuk, lasterketan ondo lehiatzen saiatuko da, dudarik ez dago. Team Picnic Post Enel, herberearrak, Maspul talde honetako izarretako bat, aurten ez dabil ondo, baina izarra da eta ia sekulako denboraldi egin zuen. Grupama FDG United, David Godó, Euskal Herriko errepidetan beti gustora aritzen den txirrindularia, Tudor Pro Cycling Julian Alaphilippekin eta Mark Hirschi, 2024an Markek Donostiako klasikoa eskuratu zuen, Sudal Quick Step, Mikel Landa, Arabarra, datorren urtean agian esaten dute Euskaltelen izango dela, Mauri Benant Belgikarra eta Dylan Barbarle herberearra hau, horiesek indartsuenak, Alpecin Premier Tech, tamalez ez dator Van der Poel, baina oso lehiakorrak dira eta Tobias Bayer agian da taldeko burua. Movistar Team, Enric Mas Espainiarraren itzulia eta Nairo Quintana baita ere, Burgos Burpelek, bi izen, Ander Okamika Bizkaitarra eta Jesus Herrada, hau ere iesaldietan sartzeko alegin horretan izango da, hasieratik. Ineos Net Company, Oscar Only, Britaniarra talde buruan, Aresman, herberearra, Brandon Rivera, Kolombiarra, alboan izango ditu, Bahrain Victorious, beste euskaldun bat, Peio Bilbao eta Peio Bilbaoren agurra izango da. Donostiara beti gustora etortzen da, errepideetan, Euskal Herriko errepideetan bikain aritzen den txirrindulari horietakoa, eta agur berezia eskainiko diogu dudarik gabe, eta berarekin batera Leni Martinez, Frantziarra, 5. aurtengo turrean, beraz, favorituen artean. Lotto Intermarché, Belgika eta Italiako txirrindulariak, Benet Banelbet, adibidez izan daiteke, txirrindulari favoritoa talde honetan, 3. izan zen 2024an Euskaltel Euskadi, Gipuzkoar ugari eta seguru asko iesaldietan sartzeko irrikaz bat baino gehiago hasieratik. NSN Cycling Team, George Bennett agian neozelandarra nagusi, favorito, eta Pinareloku 26 taldean Donostiar bat izan dugu, Xavier Mikel Asparren, Parisen, Montmartren sekulako gozatua hartu zuen Asparrenek, turreko azken etapan iesean igo zuen Montmartre, eta agian, zergatik ez,
Asparren favoritoan artean sar genezake, eta berarekin batera Espainiako txapelduna, Marcel Camprubi Kataluniarra, eta bukatzeko Caja Rural Seguros RGA talde Nafarra, turrean izan da aurreneko aurten, gogotsu etorriko dira eta seguro lan ona egiteko prest. Horiexek beraz, UCI Protem taldeak eta esan bezala World Teameko taldeak ezagutu ditugu, eta orain sariak, ze sari banatuko dira, aurreneko saria, sari hause podiuma izango da, Donostiak Kirolak, Donostiako Udalak, lehen sailkatuari, bigarren sailkatuari Gipuzkoa Kirolak, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta Euskadi Basque Country, Eusko Jaurlaritzak, hirugarren sailkatuari emango dio saria. Gainerakoak, mendiko sarian irabazleak, el ganador del Premio a la Montaña, Basotik Fundazioaren saria eskuratuko du, eta sprintetako irabazleak, FCC Beti Eder, hortxe ditugu lagunak, saria eskuratuko du. Lehen gaztea, EITB-ren eskutik, eta Euskal Herriko lehen txerrindularia, Ekinozio Bidaiaken eskutik. Bukatzeko, taldekako sailkapena, la clasificación por equipos Etxemar, eta sailkatuenaren saria, el premio a la combatividad de la mano de Ozeta. Hauexek izango dira sariak, eta hementxe ditugu txapela eta kupela. Eta kupela okerrik ezean Euskal Bilera elkarteak emango du, udalaren izenean ere banatuko da, baina Euskal Bilera elkartearen kupela, el barril de Euskal Bilera, y la clásica txapela para el vencedor. Hori dana esan da, eta neure hitzak entzu dituzue, jarraian Gorka Iturriaga, zure txanda, Eusko Jaurlaritzako jarduera fizikoko eta kirol zuzendaritza duzu zure gain, Gorka. Zurea da hitza, ez dakit merezi duen ezer galdetzea, edo zu ja diskurtsoa ekarri duzun, eta galdetzen baduzu dizut, eta bestela ni botako dut. Bueno, lehenik eta behin egunon, eskerrik asko beti bezala, bai Donostiako udalari egiten digun harrerangatik, eta baita ere Ozetari, prentxaurreko honetan, hitza emateagaitik. Egon zara komentatzen, batzuk etorriko ez direla, beste batzuk etorriko ez direla. Bueno, esango genuke, itzuliaren ostean, Donostiako klasikoa, UCI mailako txapelketarik esanguratsuena dela, eta gogora dezagun aurtengo edizioan, ematen zuen izen handi gehiegi ez zegoela, eta ziurrenik aurtengo itzulia izan da, ikusle gehien izan duena, ikusmira gehien sortu duena, beste tipo bat sortu zaigulako, eta izugarrizko, arreta deitu duela. Eta badauzka, hainbeste osagai, aurtengo edizioa handia egiteko. Baina klasikoa, itzulia, astebururo dauen karrera guztiak, azken finean, askotan gustatzen zaigu ekosistema hitza esatea. Baina eske horrelakoa da. Hau, kate oso baten, kate begi bat besterik ez da, kate begi garrantzitsu bat, argi eta garbi, etorkizuneko gaur eguneko izarrak, etorkizuneko ere, bestelako txirrindulariak egiteko ere balio duelako, baina ez dezagun ahaztu Euskadin, Gipuzkoan, Donostian, txirrindularitzari dedikatzen dion hainbeste pertsonen bolondreseko lana. Eta kate begi bat da, baina honek eluke zentzurik izango, espalira egongo eskoladineko kirolean, klubak, motoenlazeak, kontroladoreak, seinalistak, federazioak, instituzioak elkarlanean, telebista bat, ertzaintza bat, pribatuak diren babesleak, azken finean, eta hainbeste pertsona ugari asko, esatariak, speakerrak, eta hau, zaintzen espadugu, eta guztion artean, bakoitzari dagokion eskumenekin egiten espadugu, errez, ahuldu egin daiteke kate hau, edo kate begi batek beti ere salto egin dezake. Beraz, ez dezagun ahaztu, hau ikaragarrizko proba dela,
inork ez du zalantzan jartzen, baina beti ere jarri behar dugula zentzu horretan. Kate begi bat bezala, ekosistema oso baten bezala, eta gure herriko hainbeste eta hainbeste baliabide jartzen ditugula kasu honetan txirrindularitzari esker, eta nik uste dut horrekin nahikoa dela esateko, izan deiela probarik potenteena eta bereziki jakimina sustatzea, eta gure telebistan ahalik eta ikusgarritasun handiena ematea. Bai, esan behar nizun, lehen aipatu diot, Iñaki ere galdetu dio, favorito nagusia, zuk lehenik eta behin, lasterketa bizitzeko, bertatik bertara egoteko aukera izango duzu aurten? Bueno, aurten EITB-ko zerbitzuak erabiliko ditut proba hau jarraitzeko, beste arrazoi batzuengatik, baina niri benetan, ziurrenik igual ez da egongo momenturik egokienan, baina agurra esaten ditugun bi txirrindulari dauzkagu etxekoak, eta horietako bat nire ikasle hoia izan zala aintzat hartuta Peio Bilbao, izugarrizko ilusia egingo lidake gutxieneko Peiok izatea merezi duen eta behar duen agurra. Bestei inungo merezimendurik kendu barik, baina, bueno, bihotza pixka bat horretan jarrita daukat pertsona moduan, zale moduan. Hala izan deia Gorka, Peio Bilbaok ez badu irabazten, agian fizikoki ez dagoelako beste mailara, izan dezala egun polita eta aitortza, Euskal Zaleen aitortza bintzat. Eskerrik asko guztia. Eskerrik asko Gorka. Aurrera ingo dugu, Gorka Iturriaren hitzak entzun da, orain Basotiken ordezkari lez, Jonander Ostolaza. Jonander, ongi etorri. Eguardion, eskerrik asko. Eguardion. Eskerrik asko guztioi aukera honengatik. Gaur, bigarren aldia da hemen ikusten, Gerala Itzuliaren ondoren, eta ez da kasualitatea, ez da. Azkenengo egun hauetan ikusi dugu eso goera, tristetan, notizitan eta bar, zuteak diala eta bar, eta, esaten duen bezala ez da kasualitatea gu ere hemen egotea. Gu Basoti Fundazioa sortu ginean nahin zuzen gure mendiondarea zaintzeko eta kudeatzeko, eta lan honetan elkarlana eta kolaborazioak ezinbestekoak ditugu. Zentzu honetan guk itzuliari edo klasikari eskatuko genioke bilakatu dadila gure basonarearen erakusleio ezin hobea, EITB-ren laguntzarekin beti ere, eta honek lagundu gaitzala gure basoak eta mendiak ezagutzen, maitatzen eta zaintzen. Eta horregatik gaude azken finean gu hemen, gure aldetik labur-labur eskerrak eman bai Donostiako udaletxeari, bai Jozetari, parte hartzailei eta kolaboratzailei, izan dadila 45. urteko klasiko hau aurrekoak baino hobea, eta gozatu zazuela guztiok ahalik eta ondoen besterik gabe. Eskerrik asko, Jonander, eskerrik asko Basoti Fundazioari, zein garrantzitsua den basoak zaintzea, nola ez, orain ikusten ari gara, Madrilen gertu, Frantzia hegoaldean, bordeletik gertu baita ere gertatzen ari dena. Ikus dadila hemen basoen zaintza aurreratu hori telebista bitartez eta izan dadila hala, zuen lana aitortua. Eskerrik asko. Oso ondo. Jarraian gurekin izango da, Ibon Barberia, Etxemar enpresako ordezkari lez. Eta Ibon Barberia, Etxemar dagoeneko beste klasiko bat gurean, Donostiako klasikoan, baita Itzulian ere, logistika ikuspegitik sekulako lana egiten duzue, eta baliabide asko eskaintzen diozue olako lasterketa bati. Bai, tira, egunen guztioi, eta gehien bat, askotan ikusten ez den lana izaten da, askotan, karrera pasatzear edo amaitzear delarik mugitzen da jendea meta ingurura, eta, ja dena muntatu egoten da, baina, horrek egun batzuk lehenago, bere lana eskatzen du eta bere antolakuntza, ez beti hain erresa, baina bai, zorionez etxeko antolakuntza daukagu, etxeko jendea, etxeko voluntarioak, eta hori dena oso eskertzeko da. Dudai gabe ilusio berezia pizten du etxekoen alde egitea, eta horregatik ere gaude hemen, ez? Beste hainbat sozial eta etxeko antolakuntzatan parte hartzen bezala.
Eta hori ez, azkenean ilusio egiten digun bezala, Alex Aranburu bat horra aurrean ibiltzeak, edo beste hainbat euskal talde bertan ibiltzeak eta animatzeak, hori dena sustatu egin behar da. Eta gure lurraldearen alde egiteko modu tinko bat eta serio bat, hau da ere bai. Orduan, oso pozik, beste urte betez ere bertan egoteaz, eta nire aldetik behintzat Alex Aranburuk irabazten duen. Marrizun, ja favoritoak eskatuta, Peio Bilbao, Alex Aranburu, Remco Ebenekul, baditugu behintzate favoritoak. Alexekin, nik bertan lehiatu nuen ebai, afizionatu mailan, eta gertu, urruti. Nire aldean urruti zegoen, baina... Lagun moduan gertu, txirrendulari moduan urruti. Hori da. Txirrendularitzak hori badu ez, komunitate oso sano bat sortzen duela, eta oso kirol arloan behintzat, eta sozial arloan oso gauza ederra. Mila esker, Ibon, eta mila esker Etxemarrek egiten duen lanagatik eta eskaintzen digun babesagatik. Eskerrik asko. Oso ondo. Eta interbentzioen atalau amaitzeko eta ekitaldiari amaiera emateko, edo amaitzen hasia garelako, gurekin da Joseba Urkiola, EITB-ko kirol zuzendaria. Joseba, eguardion. Eguardion, bai. Nik beti, edo ia gehienetan, antzeko galderak egite dizkizut, baina, baliabide ikuspegitik, ze baliabide eskainiko dizkio EITB-ek aurtengo klasikoari, eta zenbat herrialdetan ikusiko da, seinalea nora bideratuko duzue? Baliabide asko izango dira, ez da aipatu, baina, guretzako emakumezkoen itzulian ezarritako baliabide berdinak, ze, sasoi batean eta urrutira joan gabe, Remco Ebenepolek lehen garaikurra irabazi zuenen Donostian, hor historikoa izan zen, 2019 urtean, emakumezkoen lehen klasika ere izan zalako, goiz hartan, egun berean bi lasterketa egiteko moduan izan ziren, eta ematen du beste mende batez ari garela hitz egiten, baina hori 2019 urtean izan zen. Eta urten gizonezko klasikaren gizonezko itzuliarekin alderatuta, emakumezkoen itzulian gauza teknologiko berria jarri genituen, errealitatea areagotu esaten dela hor izenak eta kokatuta egoten direnean, hori sasoi batean soilik turra egiteko moduan zen, baina, elkarlan batzuen ondorioz, emakumezkoen itzulian zarautzen eta amaieran bertan ere hemen ipine genuen, eta horri jarraipena emango diogu, eta hortaz, goi mailako teknologiarekin, eta beti esaten dugu moduan, dauden akordioak tarteko ia 200 herrialderentzako izango da seinalea. Eta aipatu nahiko nuke abuztuaren bat hau oso berezia eta importantea izango delako guretzako, ze historialen aldiz emakumezkoen turra ere euskeraz emateko moduan izango gara, eta hori oso importantea eta oso garrantzitsua da. Ze, ordu biterdietan, bai Radio Euskadin, Euskadi Irratian eta EITB-ko medio guztietan, telebista bezala, Donostiako klasikarekin hasiko gara, eta ondoren estropadak egongo diren arren, emakumezkoen itzulia ere bizitzeko aukera izango dugu, abuztuaren batetik 9-ra, eta ez da kasualitate, Donostiako klasika honek daukan importantzia nazioarteko egutegian, ze klasikaren egun berean, edo Frantziako emakumezkoen turra amaitzen da, edo hasten da, ezta? Eta hor ikusten da ze importantzia daukan, rutometroak, edo esan dezagun denborak ere elkar hartuta daude, eta hau 4:00 gutxi gora bera amaitzen bada, 4:00 konektatuko dugu emakumezkoen Frantziako turra emateko, Euskal Ordezkaritza apur bat ere bertan izango da, eta noski, goi mailako lasterkariak. Interesgarria, EITB eskainiko diguna, abuztuaren batetik 9-ra, nola ez, klasikoak, abuztuaren batean, aipatu dugu, 200 herrialdetan ikusi ahal izango dela seinalea, eta gainerako guztiei galdetu diet, ez da Joseba favoritorik daukan. Nik uste hemen aipatu den bezala, oso importantea dela behar bezala agurtzen jakitea ere jendea, eta bai Peio Bilbao eta bai Jon Izagirre, Euskal Txirrindularitzaren azkeneko bi ikurri importantenetakoak izan dira, atzera apur bat eginez 2023ko
Frantziako turrean, Bilbon hasi eta Euskal Herri ia luze zabalean ibili zen turra hartan, batek 10. etapa irabazi zuen, besteak berriz 12. etapa, eta horiek dira mundu mailan gorazarre berezia lortu duten azken txirrindulari importanteak, baita ere, aurtengo Italiako Giroan gozatu hartu dugu, baina horiek biak behar bezala agurtzea importantea da, eta gero lasterketarentzat mundu mailan Renko Ebenepol bezalako txirrindulari bat Frantziako turreko podiumean berriki ikusi dugunak irabazten badu, nik uste beste maila bat ematen diola, egiten ari garen honei guziari, Gorkaek aipatu moduan, Pol Seixasek lekipeko goiburu guziak bere egin zituen bezala, eta orduan hortxe izango litzake. Ez dakit argitu dizudan, baina ulertu diazu. Argi eta garbi. Eskerrik asko, Joseba. Eta orain Josebaren hitzekin iritsi gara amaierara, aurkezpen laburra, arina izan delakoan. Danok hitzordua badakizue, abuztuaren 1, goizoko 11etan abiatuko da Hernani kaletik, eta bezperan, uztailaren 21ean, Seiterritan, hemen bertan, alderdi ederren, okerrez banago, aurkezpen ekitaldea egingo da, talde guztiak izango ditugu, txirrindulari guztiak. Hori gaur aipatu dizkizuegun txirrindulari guztiak agian ez dira egongo eta beste batzuk egongo dira, ze momentuz provisionala da parte hartze zerrenda hau. Hau esan da, mila esker eta abuztuaren 1 ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko.